Euskal Herria toki txikisa da, baina milaka histori gordeten ditu. Eta gaur, Lekitxoko euskerien buru zengo berroa, geure herriko euskerien buru. Lekitxo euskerien arnazgune handia da, baina horrek ez daune izan euskeri ez daune zaindu behar. Eta Lekitxon buruz, Lekitxok ongo azaruen iruan, 700 urtengo ditu. Hori heldu gara Lekitxoko Abaroa parkera, hori da Palazio Zarrat. Mantopla eta hori nahi gau esan, zaplaztekua. Hau paparroiak da hori nahi gau esan, bainu jantzila. Hau barbala da, da ez dakigu zen nahi gau esan. Barbala zenan ez dakizula zer da. Barbala da xefraskua, barbala. Hau dindirriga, hori nahi gau esan, eskeitxa. Hau fuit da eta hori nahi gau esan, joan kanpora. Tanginoa, da ez dakigu zen nahi gau esan. Zelan ez dakizula tangino zer da. Bine ganera jartien tangino.